Jonek egiten dizkigun galderai erantzuten saiatuko naiz, ez? Guk zoritxarrez ez dakigu Bretxarekin zer gertatuko dan hurrengo hilabeteetan, eta beraz ezin dut seguru esan zinekin ere zer gertatuko dan, ez? Badirudi udal gobernuak peskaderia eraikina hustu egin nahi duela, eta hortarako negoziaketetan ari dela, dio urtea amaitu baino den gainera burutuko dela soluzioa, eta hori horrela badin bada, urte bukaera baino den jakingo dugu guzti honen berri, baina gaur ez da posible jakitea zein dan epe laburrean, zoritxarrez, Bretxaren etorkizuna eta batez ere peskaderia eraikinaren etorkizuna.